Bueno, eta altxa bain, Amets, Igor, Maialen eta Sustrai. Bueno, handaino udalak Gautxori autobus zerbitzua jarri du martxan. Ametsek eta Igorrek, hemen Galetxekin bertan biziarren, autobus hartu dute. Maialen eta Sustrai, Sorabailan bizita ere, oinez joan dira. Tabernan da txosnan egin ditut 10 edo 20 trago. Ta entzun dedanez autobus hortan kriston ambientea dago. Sorabilara nik bide pixkat hori banekien ongi. Eta balantzaka joan ezkero lendanetik alako bi. Autobusa itxi egin dute hor gelditu naiz kanpoan. Autobusean sartu naiz baina diskoteka zelakoan. Nik Gautxoria behin hartu nuen oso aspaldi lehenago. Ni bertara mozkor sartu nintzen, ta txoferra mozkorrago. Ea Hernanira eramaten naun horra autobusan karga. Dedan mozkorra pasatzekotan bide luzea behar da. Honek kriston mozkorra eta honek kristoren melokotoia. Zuek sartzean busak zirudin zaborroren kamioia. Baina Maialen ere hor dabil trabez baino trabesago. Sorabilara joan delakoan ta kale txikian dago. Tani ordutik Sorabilara joaten naiz tipitapa. Hartara biak pasatzen zaizkit mozkorra eta resaka. Deskuentoa ere galde egin diot ni bai naiz Gipuzkoarra. Uste dut mugi txartela zela geldi zegoen bakarra. Herri honetan dena aldapa besterik ez dago taino. Sorabilara joaten ere ezo etortzen baino. Autobus berri musika ona, jarleku eder mekauen. Baina oraindik ere ez dakit mostradorean onduen. Naizta Sorabilara iristen naizen pausoa okerra. Mendiluzeren amak jartzen dit gosari ederra. Igor diozun arruzko sila eta musika oso ona. Zuk barra naizen ugen bezala behar nukenik komona. Zuri pasatuko zaizuna da ta izu amets barkatu. Hernaniko autobusa hartu ta urnietan lurratu. Bueno, zuk amets hor gogorre eutxi, tontakeriak aparte. Gu beti duin tabernak berriz ere zabaltzen dan arte. Batzuek oinez besteak busen, bakoitzak bere ohitura. Baina guztiok egakagoaz bakoitza bere modura. Baina itxoin beste trago bat nahi dut autobusak nundu barra. Igor einparre guain datorre eta Sorabilako radarra. Sustraitani Sorabilara antza pentsa nolako kantea. Ni argi gorri borobilan pareta bere reflektantea. Atze kaldera joan naiz eta lagun hau lasaitasuna.
Mostradorea ez dut aurkitu, baina aurkitu dut komuna. Kontua kontu bakoitzak bere modu hartu ondoren. Denak etxera iritsi gara San Miguelak baino lehen.